hauek egin ditugu, eta orain, txiribitonek hanka egin duenez, Mirri, entzun ondo, suspensea eta misterioa Jaunak eta Andreak. Jo, pelas, misterioa. Ze misterio. Mirri, hau zer dan ba aldakik? Hau? Ba, horixe, buruko galaktikoa. Ez. Badakit, txingurri atomikoaren txapela. Esango dian Mirri, kasko honi esker, kasko honek ezartzen didan indarrari esker, lortuko dut nik nahi dudan guztia egitea. Ea ondo entenitzen dudan. Ik nahi duana egin edaziko didak, buruko horri esker? Bai, nik hau buruan jarri, eta lortuko dut Mirrik nik nahi dudan guztia egitea. Txirri, baldaki esaten diadan. Zer? Mirri, baldaki esaten diadan. Nahi duk hemen dauden guztien aurrean iri galtzak jetxi eraztea? Tira ba. Orduan, esaten nuen eran, kasko honi esker, honen boterari esker, lortuko dut Mirrik egitea nik nahi dudana. Baldaki esaten diadan? Zer? Mirri, ipurdia biztan gelditu nahi duk? Ez que, barkatu baina eskeneko astean ez ditu kaltzontzioak aldatu eta baix pare hobedan. Orduan, egin idak kaso, Mirri. Ara, oso erretza da. Egingo dugun proba hau izango da. Ire borondate osoz, aulkitxotxo honen gainera igo, eta entzun, hemen goian nagoela, nik 3 buelta ire inguruan eman baino lehenago, 3 buelta inguruan eman baino lehenago. 3 inguru egin baino lehenago. Jeitsi egingo aiz aulki gainetik. Bai? Bai. Hola, aulkia bultzatu eta xeren gabe? Ez dut aulkia ezertarako ukituko. Txirri, baldaki esaten diadan? Mirri, egingo aldugu apostua? Apostua? Ba, begira, lortzen badut nik esandakoa, hemen dauden lagun guztiek, txalo handi bat emango didaten iri. Ados? Eta lortzen espadu? Txaloa Mirrirentzat izango da. Ados? Komprome. Garbi kontua, Ni hemen gainean nagoela, ik 3 aldiz ingurua egin baino lehenago, 3 bira hemen baino lehenago, ni jaitsiko nahi. Jaitsi egingo aiz. Zenbat apostu, esan dugu, Esetze, txalo apostu, Igoa di txotxo gainera, Mirri. Beles, hau pixka saia, igotzeko. Lagunduko nauzu hola, bultzatzen hola pixka dut. Tira. Hola, nire iristen denean, denok esan dezagun. Denok hola ipurditik, Nia. Dara indarrakin, Bat, 2 eta 3, denok. Nia. Hori, nia. Baina itxue, baina fundamentu xe, Indar gehiagorekin. Indarre xe ozen, Eta hola, 1, 2 eta 3, hori? Jo, pelas. Tira, tamainan, ez hain gutxi eta ez hain beste. Tamainan. Tamainan, justu. 1, 2 eta 3, Nia. Hori, justu neurrian. Ondo da, Mirri. Dispuesto, Mirri? Orgoian ondo? Aizte ona orgoian? Bai, preskoa dago, baina polito. Hasiko gara, jantziko dut bada nire kaskoa, eta hasiko naiz bueltak ematen. Bat! Buelta bat eman du? Bai. Baina Mirri ez da jaitsi. Baina jaitsiko da. Bigarrena emango dut. Bi, buelta, eta Mirri ez da jaitsi. Baina jaitsiko da, nik ez dudalako 3. buelta emango. Ez duk orain 3. buelta eman? Ez dut 3. buelta emango, Mirri. Eta ordu betera edo lapiskat behan du? Ez da datorren astean ere. Eta datorren hilabetean? Ez da udara pasa eta negua pasata ere. Alegia ez duk inoiz 3. bueltarik emango? Aspertuko aiz eta jetxiko aiz.
Eta jeitsi denez, txalo handi hori niretzat. Baina, hau trampan eskarri bada txirri, triste nago. Mirri, jeiki adi mesedez. Triste nagoela. Mirri, jeiki. Oso triste nagoela. Mirri, jeiki eta egon adi geldi. Jeiki eta egon adi geldi, tramposen askarri zikina. Entzuzak mesedez. Eskubiderik ez dago. Adiskide bati, bai, laguntasunaren abestia, adiskidantzaren abestia, xe polita den adiskizita, eta horrelako trampasikin egiten. Mirri, zer kemandik... Munduko bailazori politizari horrelako trampasikin egitea ez dago derechorik, Mirri, zer samindu hau, Mirri, aurren barreak ala nik egin diadan isekak? Biek, entzunzak meserez. Beste norbaiten lepo barre egiteko eta iseka beste bati egiteko, nik hiri egin diadan trampatxo hau, egiok txiribitoni, eta aur guztiak barre egingo ziotek txiribitoni, eta triunfante aterako izberriz dure? Egingo aldio txiribitoni hori xebera. Orduan badakizu egin behar dugun, denon artean txiribiton deitu, baina bakizu nola ditzen den txiribiton, deitu behar zaio. Txiribiton potolonea! Berriro. Txiribiton potolon! Hori da. Txiribiton hemen alaiz. Hau da kasualitatea, txiribiton hemen itxatea ez da. Txiribiton. Ai, nolako gogoa. Nuen ikustego. Baldaki zergatik. Sekulako trampa prestatu dian. Trampa ez, motel. Jolas bat egin nahi du. Jolas bat. Jolasa. Hori da, hori. Jolas bat. Bai, txiribiton, jolas polita prestatu diat. Badaki zerre, bira. Ni badakit beti, bakik askarra izan naizela. Orduan, joku txikila. Igotzen baldin baiz, ondo zauk, bi alki jartzea irtzat, ere elefantiko aizenez, agian pusatuko duk, alkia. Hauen gainean jartzen baldin baiz, nik inguruan 3 buelta eman baino lehenago, jaitxe ingoez. 3 buelta eman baino lehenago, jaitxe ingoez. Ni nahizelako, hola, psikologikoa nahizelako. Ni psikologikoa nahizelako. Bain, nahi duk, apustu dengo diago. Apustua, ez da txapelarik behar, trampa da, babolio kalmediadek. Hori itxura iteko besterik ez da. Txildu, 3 buelta, korri. Eta jaitxe egingo ez, jaitxe. Jopela, txiribiton, ze harik dagoen, txiribiton, apustua, nik lortzen badut, hortik jaiztea, txalo hundia, mirrirentzat, ez da? Eta lortzen espadut, txaloa txiribitonentzat. Konparme, lehen da biziko bira egingo dut, ea, txaloka! Bat! Mirrik lehen da biziko buelta eman du, eta txiribiton ez da jaitsi. Baina jaitsiko da lasai, bigarren buelta! Eta txibiton ez da jaitsi, ez da? Baina jaitsiko da, nik ez dudalako asmorik 3. bueltarik emateko. Txibiton, ez hemendik ordu lorde matera, ez gaur iluntzean, ez bihar goizean, ez da datorren aiztean, ez da... Ez da... Txubiskot, berrikuntza daude, Euskal Telebistan, bokadillo egalariak, haixue. Orontantzun, pum pum, pum puropozon, zantzan, bokadillo. Eta 3 txaloa txiribitonentzat! Ai, Mirri! Mirri beti galtzaile. Mirri, jeiki adi mesedez. Triste nagoela. Mirri, jeiki adi eta ara badiago. Oso triste nagoela. Mirri, begira mesedez, jeiki adi.
Ez hadi triste egin, hau barre egiteko garaia delako. Begira ze nolako kareta polita osatu duten. Ai, azkenean artista batu hartu da, munduko bailaxori politena mirri dela, eta martxi duela berarekin kareta bat egitea. Ez da polita da? Usten, ni neixelako munduko artista politena. Baina, i polita aiz ez dakit, baina kareta bai. Baina txirriren kareta ere osatu dute, eta txiribitonera ere bai. Eta orduan, i bakarrik pozik ez, baizik eta hemen ditugun lagun guztiak pozik egon daitezen, banaka banatuko ditugu kareta hauek zuen artean. Lotsarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Masaiak pustu, hortzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Lotsarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko. Barre egin, Ja, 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 ja. Lotsarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Masaiak pustu, hortzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Azkar, zatozte. Beste herrietako hautsoak ere zuen zain daude. Guazen? Agur, denoi! Agur! Txiribiton! Agur hautsoak, ondo segi eta ezaztu. Bizitzan, barre egin!